Donostiako Justizia Auzitegi Nagusiak eutsi egin dio Basurtuko ospitaleko bihotzeko kirurgia zerbitzua gurutzetako ospitalera leku aldatzeko proiektua behin-behinean eteteko Arabako Administrazio Auzitegiak hartutako erabakiari eta hala atzera bota du Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako apelazio helegitea. Gaur publiko egin den autoan, hilabeteko epea zabaldu du erabakiaren aurkako kasazio errekurtsoa aurkezteko. Arabako Administrazio Auzitegiak azaroan ebatzi zuen bihotz kirurgia gurutzetako ospitalera leku aldatuz gero ezingo litzatekeela zerbitzu bera espezialista berberekin berriro martxan jarri. Orain, EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak dio zerbitzuaren leku aldatzeak bizirauteko aukera duten gaixo batzuengan eragin kaltegarria izan lezakeela eta hortaz epaia irmoa izan arte Basurtuko bihotz kirurgia zerbitzuak bere lekuan jarraitzea ebatzi du. Eta kontseiluak agerraldi jendetsu bat egin du gaur Bilbon. Azken hilabeteotan epaitegietatik euskararen aurka ateratako ebazpenen kontra protesta egiteko agerraldia, maiatzaren 10-eko adierazpena agiria plazaratu dute oldarraldi judiziala salatzeko. Azaroaren 4an Bilbon manifestatzera deitu dituzte herritarrak, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan eta arekin batera berdintasuna, justizia eta kohesio soziala funtsean bizikidetza. Kontseiluak kezka agertu du auzitegien ebazpenek euskararen bizi berritzea helburu duten neurrien kontra egiten dutelako. Gabon, azken aldian euskararen normalizazioaren eta bizi berritzearen aldeko neurri eta politikak kolokan jarri dituzten sententziak jaso dira epaitegietatik. Eskuhartze judizial horietatik desadostasuna agertzeko eta udazkenerako manifestazioa deitzeko agerraldia egin du goiz honetan Euskalgintzaren Kontseiluak Bilbon. Bertan izan da Jaradurreta lankidea. Euskararen kontrako oldarraldia salatu dute 100 gorako norbanakok eta hainbat gizarte eragileek. Euskalgintzaren Kontseiluak agerraldia egin du Bilbon eta bertan 100 lagunek kezka agertu dute euskararen biziberritzea helburu duten neurrien kontra auzitegietatik jasotzen ari diren sententzia multzoaren aurrean. Salatu dutenez gainera epaitegiratik hartzen ari diren erabakiek atzerapauso handiak ekar ditzakete. Hala Kontseiluak azaroaren 4an manifestaziora deitu du hizkuntza eskubideen alde eta oldarraldi judizialaren kontra. Dei egiten diegu euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei azaroaren 4an Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean bizikidetza. Ez behar bat jaso da gaur Iruñean. Gizonezko bat hildu ustez haren emazteak Arrotxapea auzoko etxebizitza eraikin bateko eskaratzean. Lehen informazioen arabera, labana batekin hildu. Iruñeko udaltzaingoak baieztatu du hilketa arratsaldeko 2:30 inguruan izan dela Bernardino Tirapu kalean. Iturri horren arabera, bizilagunek deitu duten Nafarroako larrialdietarako zerbitzutara gizonezko bat zauritua zegoela jakinarazteko. Eta hauteskundeen atarian EH Bildu 60 neurri proposatu ditu lehenengo 6 hilabeteetarako lurraldearen erronkei erantzuna ematea dute helburu nagusi. Proposatutako neurrien artean Eba López de Arroyabek Arabako ahaldun gaiak aipatu ditu, besteak beste, egoitzetako plazak ituntzeko doru araua sinatzea eta zerga arloko premiazko aldaketak. Gure herrialdearen etorkizuna bermatzeko eta Arabarron bizikalitatea hobetzeko programa da gurea. Pertsona askok bizi dugun krisia ahaztu gabe, gure helburua da Arabako erronkei heltzea. Etorkizunean egungo ongizate maila mantendu eta handitu ahal izateko.
Gure herritarrei hobeto bizitzeko aukera emango dieten proiektu eta politika publikoak abiaraziko ditugu. 4 erronka, proiektu oso bat eta sendo bat eta 60 neurri premiaz hartzeko. Bizkaiko metalgintzan hainbat greba egin zituzten udazkenean lan hitzarmena berritzeko negoziazioaren testuinguruan mobilizazio horietan parte hartzeagatik ikertu gisa deklaratu behar izan dute hainbat langilek. Gaur bertan beste saio bat izan da eta sindikatuek agerraldia egin dute auzipetuei babesa adierazteko. Gaurkoan Barakaldoko epaitegiaren aurrean Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikala mobilizatu gara, deklaratzera deituak izan diren grebalariei sostengu osoa emateko. Zentzu horretan argi eta garbi utzi nahi izan dugu, greba ez dela delitua, langile klasearen eskubideak defendatzea ez dela eta ez dela inoiz delitua izango, eta zentzu horretan gure sostengu osoa adiskide guztiei, eta jarraituko dugu zentzu horretan ere borrokan behar den heinean. Hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiei eta gazteei zuzenduta dago ekimena. Madrilgo Ministroen Kontseiluak onartu du hipotekaren 20%ari aurre egiteko abalak egitea ahalbidetzen duen neurria eta nork eska ditzake adingabeak dituzten familiek eta 25 urtetik beherako gazteek. Abalek ez dizkiete kosturik eragingo onuedunei eta 2025ko abenduaren 31 arte eskatu ahalko dute. Gainera neurria beste 2 urtez luza daiteke. Araudi bat proposatu du EH Bilduko lantalde feminista Hondarribian alardea berriz publikoa izateko. Badira 25 urte baino gehiago instituzio publikoek alardea antolatu ez dutela. Hori berreskuratzeko asmoz, araudi hori proposatzen dute alardea berriz publikoa izan dadin. Desfile misto bat lortzeko oinarriak jartzea du xede. Alardea osatzen duten kideak ezingo dira sexu edo genero, arraza, sexu orientazio, erlijio edo desgaitasunengatik diskriminatu. Eta Kaldearteren 17. edizioa ekainaren 8an Gasteizera itzuliko da. Bertako eta beste herrialde batzuetako 35 arte konpainiek 71 ikuskizun eskainiko dituzte. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Kontseiluak agerraldi jendetsu bat egin du gaur Bilbon, azken hilabeteotan epaitegietatik euskararen aurka ateratako ebazpenen kontra protesta egiteko. Agerraldian maiatzaren 10ko adierazpena agiria plazaratu dute oldarraldi judiziala salatzeko. Azaroaren 4an Bilbon manifestatzera dituzte herritarrak. Dei egiten diegu, euskararen eta herritar guztien hizkuntz eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei, azaroaren 4an
Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetzak. Euskal filologia mantentzeko eskatu dio Euskaltzaindiak Espainiako gobernuari. Euskaltzaindiaren arabera, Euskal filologia hizkuntza modernoen edo filologia hispanikoaren barruan jartzeak ez dauka inolako justifikaziorik eta ulertezina da ez baitu onartzen behar bezala ezarritako eta erraz bereizitako errealitate zientifiko eta akademikoa. Digitalizazioa dugu bere esan nahi zabalenean helbururik behinena, nazioartekotasuna ere alboratu gabe. Horiek ahalbidetuko. Eta lan gatazkekin jarraiki Bizkaiko metalgintzako grebarekin lotuta, sektoreko 10 grebalari deklaratzen hasi dira gaur, Barakaldoko epaitegietan ikertu gisa hitzarmena berritzeko negoziazioetan zegoen blokeoagatik deitu zuten grebara eta hainbat egunetan istiluak izan ziren ertzaintzaren eta manifestarien artean. Datorren astelehenean, maiatzaren 15ean beste 2 kidek deklaratuko dute. Deklarazio berri hauekin momentuz 22 prozesu judizial ireki dira, 7 artxibatu dira, 3 epaiketaren zain daude eta 12 irekita daude. Akusazioen artean ageri dira desorden publikoak, koakzioak, erresistentzia edota agintearen aurkako erasoak. Gainera, 15 isun ekonomiko baino gehiago jaso dira. 91 eurotik 1.200 eurora artekoak. Salaketa horiek guztiak ertzaintzak egindako muntaietan oinarrituta daudela salatu nahi dugu. Ertzaintzari eta Eusko Jaurlaritzari exigitzen diegu jarritako salaketa guztiak eta isun ekonomiko guztiak kentzeko. Langileen eskubideak eta gure eskubideak defendatzea ez da inoiz delitua izango. Hori dela eta argi eta garbi diogu salaketek, isunek eta represioak ez dituztela geldituko lan eta bizi baldintza duinen alde borrokatzea erabakitzen duten langilea. Eta gai zaldatuta Nafarroako hainbat kolektibok etxebizitza duin aldarrikatzeko manifestazioa deitu dute Iruñean larunbatean. Bizi baldintzen okertzearen aurrean hobekuntzak ekarriko dituzten berehalako eta epe luzerako neurriak eskatuko dituzte. Alokairuaren prezioak ito egiten gaitu. Etxebizitza guztiontzat, lelopean mobilizazioa iragarri dute Nafarroako hainbat kolektibok larunbatean. Etxebizitza duin bat eskuratzeko zailtasunak edo ezintasunak dakarren arazoa salatzeko helburuarekin. Egungo sistemak oinarrizko eskubideetako bat negozio bihurtu duela nabarmendu dute ohar batean kolektiboek.
Gaineratu dute ere, alokairuaren prezioa garestitu egin dela azken urteetan, eta biztanleriaren diru-sarrerak ez direla proportzionalki hazi. Hortaz gain, datu batzuk ere zabaldu dituzte. Hala nola, Iruñean eta eskualdean etxebizitzen prezioak 132 egin duela gora azken 5 urteetan, eta Nafarroako osoan 142. Errate baterako, 2018an alokairuko etxeek 161ek 306 euro bitartean ordaintzen zuen hilean. Gaur egun, 154 600 eta 1000 euro bitartean ordaintzen du. Gazteen egoera salatu dute ere bai nabarmenki. Nafarroko gazteek alokairua ordaintzeko soldataren 170 erabili behar dute eta hala, gizarte klase pobretuen bizi baldintzen okertzearen aintzinean, hobekuntza nabarmenak ekarriko dituzten neurriak eskatuko dituzte larunbatean izanen den manifestazioan. Orain plataforma sortu dute oinarrizko errenta unibertsala bultzatzeko. Plataformako kideen ustez, aberastasuna banatuko duten politika publikoen aldeko apustua egiteko garaia da. Pertsona guztiek bizi baldintza duinak izateko duten eskubidea bermatzeko baldintzarik gabe. Eta hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiei eta gazteei zuzenduta dago ekimena. Hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiek eta gazteek eskatzeko aukera dute. Abal horiek ez dute kosturik izango zurdunentzat, eta 2025ko abenduaren 31 arte eskatu ahal izango dira. Baina beste 2 urtez luz gaitezke. Eskatzaileek 37.800 euroko diru sarrera izan dezakete gehienez jota, eta bikoteak izanez gero 75.600 euroko diru sarrerak baino txikiagoak. Etzeko hipotekaren 100% ordaindu ahal izango dute abalarekin, eta horiek eskatzeko epea zabaldu du dagoeneko Espainiako gobernuak. Hori bai, abalaren denbora 10 urtekoa izango da. Bestalde, maileguak ezin izango du etxearen balioaren 100% gainditu. Gai zaldatuta berriz ere Gotzaingoak martxoak 3ko memorialaren estatutuak berriz negoziatu nahi ditu. Adierazi duenez, jaso dituzten azken estatutuetan aldaketa batzuk daude, hasierako estatutuekin alderatuta. Azpimarratu du, puntu zehatz bat berriz negoziatu nahi duela erakundeekin eta elkarte memorialistekin. Eta azken ezustekoak geldiarazten du memorialaren sormena izan ere, fundatze estatutuak ezinbestekoak dira memoria gunea egi bihurtzeko. Maiatzaren lehenengo astean Gasteizko udalak iragarri zuen martxoak 3ko memoriala sortzeko aurrera pauso bat eman zuela. Memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko tramitea onartu du. Hala ere, ekimena berriz geldiarazi da. Radio Vitoria irratiak argitaratutako datuen arabera, Gotzaingoak oraindik ez ditu fundatze estatutuak sinatu. Dioenez, jaso dituen azken estatutuek zenbait aldaketa jasotzen dituzte, batez ere puntu zehatz batean. Gotzaingoaren asmoa da berriz negoziatzea puntu hori erakundeekin eta elkarte memorialistekin. Iturri ofizialek adierazi dutenez, Eusko Jaurlaritzarekin harremanetan daude. Izan ere, fundatze estatutuak onartu behar dituzte Lakuak, Gasteizko udalak, martxoak 3 elkarteak, memoriagarak eta Gotzaingoak. Azpimarratu dute puntu horren aldaketa argitu nahi dutela estatutuei argi berdea eman baino lehen. Bestalde, esan bezala beste tramite batzuek aurrera egin dute.
Gasteizko udalak martxoak 3ko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du. Partzelazio proiektuak aurreikusten dituen lursail berezietan, elizaz gain, hainbat higiezin daude, hala nola Koldo Mitxelena, Odunda Praiz eta Iparralde Gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Martxoak 3ko memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da. Momentuz ez dago data zehatzik, baina halakoak azken hilabeteotan iragarri zuen aurre ikusten zuela 2026rako irekitzea. Bestalde, lankidetzarako hitzarmena sinatu dute Nafarroako Udal eta Kontzejuen Federazioak tokiko administrazioari buruzko azterlanak sustatzeko eta despopulazioaren aurkako proiektuak eskaintzeko. Erakunde hauen arteko harremana sustatzeko eta batez ere Nafarroako udalen esku eta kontsejuen esku usteko esku ikaskuntza momentu honetan aurrera ematen ari den proiektu askotarikoen edo horiekin behintzat harremana izatea. Bai berrikuntza sozialari dagokienean eta baita ere Nafarroako lurralde garapenari dagokienean. Usansolotarren borondatea errespetatzeko eskatu diote EAJak, EH Bilduk eta Podemosek Espainiako gobernuari. Mertxe Aizpuruak esan duenez, Usansoloko herritarrek egin duten eskaera aintzat hartzea baino ez dute eskatzen. Aurkeztu dugu gaur emendakin bat, emendakin horren bitartez espero dugu herritarrek, kasu honetan Usansoloko herritarrek egin duten eskariari baietza ematea eta ahalbidetzea ere eskari hori benetan gauzatu dedin. Oztopoak daude, oztopoak legeak, Espainiako legeak jartzen ditu, foru arauak berriz baimentzen du hainbat gai, eta orduan azken finean da errespetatzea foru arauak dioena, hortan datza aurkeztu dugun emendakina eta dauden oztopo guzti horiek nolabait saihestea eta gainditzea. Gai zaldatuta iragan urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu euskal herritarrak, batez ere nekazariak. Euri eskasiak dirau eta azken asteotan bero handia egiten du. Testuinguru horretan badira neurriak hartzen hasi direnak. Zuiako udalak datozen hilabeteetan prezipitazio gutxi egingo duelakoan eta udan izango den urgabeziari aurre egiteko arduraz jokatzeko eskatu die bizilagunei eta lorategiak ez ureztatzeko eta igerilekuak ez betetzeko eskatu die. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia alakosa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote. Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrak are lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere temperaturek zertxoait bere egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere ez da euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta egora. Herribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da. Azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peio Horia emeteko kideak azaldu digu. Herriberan edo erdialdeko hainbat tokitan egoera oso txarra da, delikatua, kezkagarria,
batez ere, ez dugulako prezipitazioa handirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola Enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenaren begira forrajean dagokionen. Testu inguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Prebizio txarrak dira, esporekoa da udarik ez dakit beroena, baina seguraski berenetako bat, eta momentu honetan baso zute handien portaeran kezka handia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan eta urriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Zain dezagun Urdaibai elkarte ekologistak eta Busturialdeko hainbat auzokidek gutuna bidali diote New Yorkeko Salomon Guggenheim Fundazioni. Idazkian eskatu diete Muruetan eraiki nahi duten museoaren proiektuari uko egin diezaiola, baita Gernika Lumoko Dalia fabrika zaharrarekin lotuko lukeen bide berdea deiturikoa eraikitzeari ere bai. Bigarren kokaleku horretan, argudiatu dutenez, 1937ko Gernikako bombardaketen hil zirenen gorpuak egon litezke eta horren inguruan gehiago jakiteko Eider Gotxi zain dezagun Urdaibai elkarteko kidea daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo? Kaixo. Esan dugu dagoeneko Gernikan eta Muruetan museo bana jartzeak kalteak dakartzala biosferarentzat. Zein da egungo egoera? Momentu honetan proiektua aurrera doa, proiektua zatitu egin dute eta izkutuan mantendu dute, eta egin dutena da prentza erabili behin eta berriro eskualdeak daukan gainbera erakusteko. Herritarrak konbentzitu nahian, eta gero gainbera horren soluzio bakar bezala aurkezten digute proiektu hau. Beraiek oso argi dute proiektu hau biosfera lozarba baten eremu babestuenean egingo dutela, eta eremu horretan ekintza antropikoak debekatuta daudela. Baina landa guzti be, gaur adibidez sorpresa itzela eraman dugu, Urdaibaiko patronatuan proiektu honen 7 zatietako batek ingurumen berritze proiektu itzura izkutuarekin lehenengo boska pasatu egin du, eta beraz proiektua aurrera doa. Zeintzuk dira zehazki Eider eragin ditzakeen kalteak, ingurumenari eragin ditzakeen kalteak guzti horrek? Adibidez gaurko boskan proposatu dena edo boskatu dena kilometro bateko palafito bat da. Palafito bat zer den ez dakitenentzako, 3 metrotako altueran eraikitako zubi bat izango litzateke, pasalela bat. Pasalela hau oinezkoentzako eta bizikletaz dabiltzanentzako bideratuta egongo litzateke, eta 2,20 metrotako zabalera batekin proposatzen dute. Gainera aipatzen dute badagoela ja hor bidetzo bat, eta hori ez da egia, hor daukaguna da bidezidor bat, 60 zentimetrotako zabalera bat daukana, aduran bertan dauden munen artean egindakoa, naturak egindakoa, eta hori erabiltzen dute aitzakin moduan, eta hor sartu nahi digute hori kilometro bateko zubi bat. Zubi hori eraikitzeak bakarrik, eta gero zubi horretatik pasatuko litzateken jende kopuruak, ekosistema guztiak kaltetuko luke, eta ez dugu ahaztu behar, biosfera garenetik hor badaudela babestutako eremu konkretu batzuk, eta hor ditugu Natura 2000 Europako legea babesten dituen eremu konkretu batzuk, eta aberen eta animalientzako, konkretuki hegaztientzako babeslekuak, eta leku guzti horiek itzel kaltetuko lirateke. Esan dugu lehen ere otsailean gutun bat bidali zenutela, New Yorkeko Guggenheim Fundazioni, ez dakit erantzunen bat jaso duzuen horren inguruan? Ez,
ez dugu erantzunik jaso eta egia esan ez dugu erantzunik espero. Egia da jasotzen ditugun erantzun guztia komunikabideen bidez jasotzen ari garela. Eta hemengo erakundeen aldetik zer da, espero duzuen hemendik aurrera? Erakundeen aldetik egia esan, Bizkaiko batzar nagusietan gonbidatuak izan ginen, ara joan ginen, eta han proiektu honen existentzia ukatu egin ziguten. Orduan, administrazio publiko batek proiektu bat ukatu egiten duenean, urte bi komunikabideetan etengabe agertzen ari denean, kontu hau ez da oso garbia. Eta gero ikusi dugu baita be, zelan gauza kurioso bat. Martxoaren hasieran Gernikako EAJ-ko hautagaian izango denarekin batu ginen, berak deituta, eta zain dezagun Urdaibairen izenean galdetu genion proiektu honi buruz. Eta berak proiektu honen existentzia ukatu egin zuen. Eta asteburu honetan, 8 semanas delakoaren barruan proiektu hau aurkeztu du. Orduan ez dakigu zertara jokatzen ari den administrazioa, baina administrazioaren gandik ez gabiz inolako erantzun garbirik jasotzen. Hori guztia esan da, Eider, zeintzuk izango liratezke emango dituzuen urrengo pausuak? Gu pausu txikitxo asko ematen ari gara. Momentu zerri hitzaldiak egiten ari gara, ze egia da jente askok proiektu honen berri ez daukala. Eta proiektu hau jente aurrean aurkezten dugunean, jentea harrituta gelditzen da. Jente askok uste da, Guggenheim Urdaibairi buruz entzuten dutenean, 2008an aurkeztu zen kolonietako proiektuari buruz ari garela. Eta argi eduki behar duguna da, proiektu hori bertan bera gelditu zala, eta hau proiektu berri bat dela. Eta jenteak hitzartu egin behar du, helduko da eguna, gure etxeetatik irtengo gara, eta museoa eraikita aurkituko dugu. Eta egia da, hitzaldi horietan jenteak informazioa jasotzen dagoenean, zeguk informazioa eman besterik ez dugu egiten, harrituta gelditzen dela. Inork ez dugu ulertzen olako eremu babestu batean, horren beste babes lege dituenean, ez dira bat edo bi. Kontutan eduki behar dugu, mundu mailan, Europa mailan, estatu mailan eta autonomi mailan egunean dauden legeak babesten dutela ingurumen hau. Eta badirudi legeak egiten ditugula, eta arro sentitzen garela legeak egiten ditugunean, eta telebistan agertzen gara lege horiek sinatzen eta aurkezten, baina gero ez ditugu errespetatzen. Eta guk esango genunkena da, lege horiek ez badugu errespetatuko, eskatu dezagun lege horiek kentzea, eta irten gaitezen administrazio moduan lege horien kentzea eskatzen. Aber horretara ausartzen garen, ze ez ditugu errespetatzen. Eider Gotxi hor hemen utzi beharko dugu konexioa, denbora gehiago ez daukagu, oso interesgarria kontatu diguzun guztia eta gertutik jarraituko dugu egiten dituzuen gauzak. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, gero arte. Eskerrik asko zuei ahotsa ematearren. Eta hondakinen testuinguruan, Zubietako erraustegia berriro ere martxan da. 3 aste baino gehiago hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe egon arren, matxura baten ondorioz, ekondakinen webgunean ikusi daiteke orain, Zubietako erraustegia berriro elektrizitatea eta emisioak sortzen hasi dela. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik egonda 3 bat astez, baina dagoeneko konpondu dute eta berriro ere martxan da. Egunero ekondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta hori balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 ordura ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 3 astetatik balorizazio energetikoa 0 izan da eta ez da emisiorik sortu, baina maiatzaren 7tik abian da berriro ere. Astearte honetan astelaneko datuak argitaratu dituzte. Bertan ikus dezakegu 374,78 tona hondakin pretratatu zirela astelenean, eta hondakin horrekin 305,69ko balorizazio energetikoa sortu dutela. Erraustegiak 3 urte beteko ditu datorren abenduan, eta proiektuarekin hasi zirenetik ez da matxura izan duen lehenengo aldia. Beste hainbat akats ere izan dira bertan.
Besteak beste Labe Galdaretan bi errausketa lineatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko goraberekin. Bestalde gogoratu behar da Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 altz genditu zuela, hala ikertu zuen Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatu zuen. Txosten zientifiko horren arabera 2020 eta 2021 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten zien erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Testuinguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitu egin delakoan. Nazioartera begira jarriko gara orain, izan ere eskuin muturra izan da garaile azken igandean ospatutako Txileko Kontseilu Konstituziogilerako hauteskundeetan. Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak azaldu digu zer zen jokoan bozketa horretan. Hitz gutxitan esan da, hauteskunde hauen bidez sortuko den 50 kideko organoa izanen da herrialdeko konstituzio berria idazteko edo idazteaz arduratuko dena. Egun Pinochet diktadoreak ezarritako 1980ko konstituzioa dago indarrean eta horixe da ordezkatuko dena. Hamaika telebistan azaldu genuen, baina testuingurua zertxobait gogoratzearren, irailaren 4ko erreferendumera eginen dugu atzera. Orduan, herritarrek konstituzioaren proposamenari ezetz esan zioten, iazko abenduan prozesu konstituziogile berria eratzeko proposamena berron hartu zen, 3 hilabete luze negoziaketetan eman ondoren. Txiletarrek aukeratutako 50 pertsonez gainera 24 adituk ere hartuko dute parte eta ziurrenik konstituzio berrirako plebiszitua azaroan eginen dute. Hain zuzen ere, botoen erenak baino gehiago eskuratu ditu Alderdi Errepublikanoak, 15 milioi lagunetik gora deituta zeuden botoa ematera. Halaxe aritu zaigu Satrustegi emaitzez. Zenbaketa bukatuta, hauteskunde hauek eskuin muturrak irabazi ditu, botoen 36% lortu dute eta 50 eserlekutik 22 eskuratu dituzte. Aukera hau gobernuak aurre ikusi zezakeen arren, ez zuten halako alderik espero. Eserleko kopuru honek aukera ematen baitio, eskuin tradizionalaren eserlekuak gehituta, konstituzio berria nahierara sortzeko gehiengo osoa edukiko luketelako hala. Esan gabe doa, gainera, Alderdi Errepublikanoko buru den Jose Antonio Kastek 80ko konstituzioa defendatu izan duela. Gabriel Boric Txileko presidenteak bere porrota onartu du, moneda jauregitik eta Alderdi Errepublikanoari eskatu dio akats bera ez egiteko. Porrota onartu du eta gobernuaren eta Kontseilu Konstituziogilearen arteko desberdintasunak nabarmentzekoak direla badaki. Boricek 2022an irabazi zituen hauteskundeak, 2019ko protestek Txileko eskuina hitzik gabe utzi ondoren. Konstituzioa idazteko lehen saiakeran esan bezala ezezkoak irabazi zuen eta aditu batzuen ustetan Boricen akats nagusia bere gobernua konstituzioa sortzeko proposamenarekin zuzenean lotzea izan zen. Ezezko horrek Boricen lidergoa kolokan jarri baino deserosoa bihurtu zuela esan liteke. Oraingoan, hauteskundeen emaitzak ezagutu ostean, Gabriel Boricek Alderdi Errepublikanoari eskatu dio akats bera ez egiteko. Aurreko prozesuan egindako hutsegiteak ekarri ditu gogora, bere hitzetan ez baitziren gai izan desberdin pentsatzen zutenen artean ados jartzeko eta entzuteko. Honekin elkarrizketaren alde egin du eta demokraziaren indarraz eta garrantziaz mintzo da. Boricen hitzen aurrean, Kastek bestelako bidetik jo du. Elkarrizketari momentuz ez dio hitzik eskaini, emaitzak jakin bezain laster adierazi du Txilek porrot egin duen gobernu bati aurre egin diola eta herritarren erabakia zentzuduntzat jo du.
Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Azken hilabeteetako oldarraldi judiziala salatzeko manifestazioa deitu dute azaroaren 4 izan ere salatu du epai horien bidez milaka herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko araudiak baliogabetzen ari direla eta gehitu du hizkuntza politika ausartagoak egin nahi dituzten administrazioekin beldurra sortzen dutela. Esango nuke geruza batean baino gehiagotan eragiten duela honek. Batetik eta nolabait oinarrizkoena da epai hauek unean bertan egiten ari direna dela, baliogabetu administrazio publikoak euskaraz zerbitzua emateko, hau da, milaka herritarren hizkuntza eskubideak betetzeko zerbitzuak edo arautzeak hizkuntza eskakizunak baliogabetzen ari da. Orduan, lehendabizi pairatuko duguna da, zerbitzu hori, lehendik ere, askotan sortzen badira gatazkak eta egon ezinak, euskaraz bizi nahi dugun hone artetik, zerbitzu horiek euskaraz jasotzeko aukeriarik ez dugulako, hori areagotu egingo da. Badauka, bigarren efektu bat, eta da nolako epaiak etortzen ari diren ikusita, hizkuntz politika ausartagoak egin nahi dituzten administrazioetan, naiz eta horretarako eskumena eduki eta adibidez orain konstituzionalean dagoen udal legea zeinak oso kontsentsu handiz onartu zen Eusko Legebiltzarrean irikitzen ditu bateak eta proposatzen du, udal administrazioak edo tokiko administrazioak euskaraz funtzionatzeko urratsak egitea, holako hizkuntz politiketan halako jautziak egin nahi dituzten administrazioetan murrizte efektu bat sortzen du, ezta? Beldur bat eta mehatxu horren aurrean oso konservadore jokatzeko joera. Eta orokorrean bada nolabait orain arte Araba, Bizkai eta Gipuzkoako euskararen aldeko hizkuntz politiketan geneukan zutoin nagusietako baten eraiste prozesua. Eta hori oso arduragarria da. Eta azkenik gainera arduragarria da une honetan, 2023 garren honetan, orain daukagu gainera euskararen lege bat 1982koa, 40 urte pasatu dira ordutik, gurea bezalako hizkuntza gutxitu batentzako erronkak aldatu ezezik biderkatu egin dira, eta beraz bestelako hizkuntz politika batzuetan pentsatzen aritu beharko ginateke, jauzi bat ematen aritu beharko ginateke, eta dinamika hone guztiak eramaten gaitu atzera, 82ra, 2040ra ordez. Orduan, eragina handia dute eta gainera zoritxarrez geruza askotan. Oldarraldi judizialaz gain, oldarraldi mediatikotzat eta politikotzat jo du gertatzen ari dena eta dio sektore politiko batzuk botoak arrantzatzeko bide gisa ikusten dutela hizkuntza politika. Zentzu horretan nabarmendu du lan eskubideen barnean sartu beharko litzatekeela, besteak beste euskaraz lan egiteko eskubidea. Horre irakurri dugun edo Euskalgintzaren kontseiluak plazara ekarri duen adierazpen horretan oldarraldi judizialaz aparte oldarraldi mediatikoa eta oldarraldi politikoa ere aipatzen ditugu, ezta? Ze epaiak daude, baina epai horiek argudiategi batean oinarritzen dira eta ikusten dugu oihartzun mediatiko bat eta horren ondorioz oihartzun sozial bat ere badutela, ezta? Orduan, zergatik momentu honetan hainbeste? Hori da nik uste jende askoren buruan dabilen galdera, nik ez daukat erantzun argi eta zehatzik, esango nuke gauza askoren konfluentzia gertatu dela une honetan. Batetik, administrazioan bertan egonkortze Espainiako gobernuak agindutako lanposten egonkortzen bidetik, halako lehiaketa edo egonkortze horietan
norbanako asko daudelako implikatuta, enpleguaz ari gara, eta hor katramilatu daitezke gauza asko. Bestetik, uste dut sektore politiko batzuek, eta hori ez da berria, ikusten dutela botoak arrantzatzeko gune bat hizkuntz politikan, eta gainera euskararen aldeko hizkuntz politikaren irakurketa oker bat eginez, ezta? Nolabait eramanez administrazio publikoan lanpostuak eskuratzeko enplegu eskubidearen kontrako auzi bat balitz bezala. Hau da, nolabaiteko argudio politiko bat urtetan eduki dugu hor gainean. Momentu batzuetan ateratzen dute indar gehiagoz eta beste batzuetan gutxiagoz, baina hor badago kontinum bat. Esango nuke momentu honetan oso modu intensiboan dagola, eta hori, ez dut uste, batzutan esaten da estrategia bat, ez dakit, ez naiz hainbesteraino iristen, ikuste du gehiago konfluentzia dela, eta ez dezagun ahaztu gure jendartean badagola ondoko korronte bat euskararen bizi berritzea nahi ez duen. Hezkuntza legearen aurre proiektua lausoa dela uste du Eskizabelek, ontzat jo du derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzean ikasleek euskarazko B2 maila izan behar dutela jasotzea, baina hori kanpo ebaluazio baten bidez neurtu beharko litzatekeela uste du. Horrez gain, uste du legeak hizkuntza eredu bakarra jaso beharko lukeela euskarazko ikas eredu orokortua. Orain arte lege proiektua dagoen horretan, gabezia batzuk ikusi dizkiogu, eta orain hasiko da ez, legebiltzarreko eztabaida, hor badago zuzenketa batzuk egiteko aukera eta bidea, hor badago ibilbide bat, baina oraingoz orain, utxune batzuk ikusten dizkiogu, lauso ikusten dugu, ontzat daukagu, esate baterako ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza bukatzean irtera profil bat izatea, ez? Bai gazteleraz eta bai euskaraz, hau da, bi hizkuntza ofizialetan B2 helburu hori bete behar izatea, baina ez duguna ondo ikusten dugu baita ere, legean bertan jasotzea euskara hizkuntza gutxitua dela, konsiderazio horrek berak ekarri beharko lukelako gero garapenean neurri bereziak behar dituela, baina ikusten duguna da lauso. Hau da, B2 jarriko dugu helburu, baina gure ustez hor beharrezkoa da kanpo ebaluazio mekanismo bat oso ondo zehaztea. Hau da, egiaz, eztabaidatzeko legean esaten den hori betetzen ari dela. Eta hori, adibidez, lausoegi ikusten dugu. Badakigu, kanpo ebaluazioarena hezkuntza komunitatean eta ez dela oso gauza popularra eta oso modu delikatu eta egokian egin beharrekoa dela. Baina uste dugu hori ondo landuta egin daitekela eta gainera ezinbestekoa dela nolabait ziurtatzeko euskalduntzeari dagokionez, ez bakarrik euskalduntzeari dagokionez, baizik eta jendarte honetan kohesio sozial horretan indartu, kohesio sozial hori sakondu eta indartu nahi bada, hau da, hizkuntza ofizialetan moldatzen diren gutxienez herritarrak behar ditugu, ezta? Eta orduan hori bermatzeko bideak jartzea ezinbestekoa da. Eta kulturan irati komikia berargitaratu du Ereinek unibertsoa zabaltzen jarraitzeko bilduma osatzen duten lehen 3 liburukinak estreinakoz, batera irakurtzeko aukera du orain irakurleak. Espero dugu pelikulaz gozatu duzuenok komikiarekin ere gozatzea. Asmoa da Landak eta Muñozek lehendabizi eta Urkijok ondoren sortutako iratiren unibertsoak etenik ez izatea.
Komikian orain integrala ikusten badezue, ikusten dalako hor badagoela evoluzio nabarmen bat marrazkiaren aldetik eta Juan Luisen munduaren aldetik ikusita, ez. Ez bakarrik guk sortu genuna bizirik jarraitzen duela, baizik eta badala hazi bat, beste batzuk horren inguruan beren gauzak sortu ditzaten, eta ia horrela jarraitzen duen. Bueno, ni txiki-txikitatik beti izan naiz mitologia zalea eta historia zalea eta bar, eta liburu denda batean, lehenengo aldiz irati aurkitu nuenean, ikusi nuenean, izan zen, hau, ez, nila komiki zalea, komiki frantsesa belgata ere gustatzen zitzaidan, eta bat batean aurkitut rollo horretan euskal mitologiatuko eta historiako komiki bat. Erosi eta behin irakurrita maite minduta, ez? Nik uste iratiren komikia edaten duela iturburu horretatik dela euskal mitologia eta historia eta amodio karta bat da, ni beti nire pelikula hitz egiten duanean horrela hitz egiten dut, eta niretzako izan zen, ibilgailu hori iturburu horretara jotzeko. Programazio potoloa antolatu dute 40. herri urratsa ospatzeko. Maiatzaren 14an Senpereko Lakuan ospatuko da Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko jaia. Maiatzaren 21ean egingo dute aurtengo ibilaldia xe lelopean. Aurtengo Bizkaiko ikastoleen jaiari buruzko xehetasunak eman dituzte gaur antolatzaileek. Aurtengoarekin 3. aldia izango da ibilaldia Ondarroan ospatzen dutena. Portuan herria esnatu da itxasaizeak dakarren sekretua zainetan kresala eta mingainean olatua ematen jarraitzeko gure kantua marea gora, kanpando horreraino dena guztiko da. Ez dutik hartu eta ez da gauziko zubize, geura eustan da benerrize. Ez dutik hartu eta Euskozenoa plataforma aurkeztu dute aro berrirako ikuspegiak leloarekin. Etorkizuneko agertoki euskaldunen hausnarketa eta sorkuntza kolektiborako plataforma irekia da. Entzun dezagun, Ana Gazpio. Alde batetik hitzak izendatutako artefaktu bat, hau da, egunerokoan sortzen diren errealitate berriekin bat etorriz, hizkuntzaren bilakaera islatu nahi duen bilduma berria. Baina gero, gure Instagramean ikusitzakezue zein hitz desagertarazi eta zein sartzea proposatu dugun. Gero beste batetik munduratzeak egiten ditugu, hau da, euskal nortasunen inguruko hausnarketa kolektiboak non lanabes nagusia entzute aktiboa dugun. Orain arte 2 munduratze burutu ditugu, bata oinarri, adin eta esperientzian hitzeko euskal herriko pertsonekin, eta bestea euskal diasporako hainbat pertsonekin.
jada hau izan da Javi Riberorekin egin dugun proiektuaren abia puntu, ez? Eta azkenik gorpusteak deitzen diogun tangibilizazioak ere egiten ditugu, hau da euskal kulturaren protagonista berriak irudikatzeko interpretazio sortzaileak. Kultura zientzara datozen plataforma independientea da, eta euskal nortasunen adierazpen libreak azaleratzea du helburu. Nire aportazioa mundu guzti pentsatzen plater edo menu edo horrelako zerbait izango zala eta proposamena oso bestelako izan zen. Argazki edo maioste mailinguru bat proposatu nun. Gure herri nola izan dalako ez, momentu handi gehienak alda gauzatu dialako. Eta hoxe izan da nire aportazioa, mailinguru bat proposatzea eta gauzatzea. Formato berri bat izango da, ni margolarian az, body paintina bai egiten dut, eta formato horretatik oin experimentatzen nabil bideo formatua, ez? Eta kasu honetan, bidelagun eukingo dut dantzaria da emakume bizkaitar bat, Janire Etxabe. Eta gogoratu bihar musika zuzenean saioko atal berri bat izango duzuela ikusgai 11 telebistan. Gau taldea izango da protagonista, ikus dezagun aurrerapen bat. Eta kiroletan mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean 500 korrikalari lehiatuko dira. Aurten ez dira, iazko 2 garaile nagusiak izango, ez Kilian Jornet, ez da Nienke Brinkman ere. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean lehiatuko dira 500 korrikalari. Mundu osoko profesionalek egin nahi duten noizbait Zegama izkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortxal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizietako denbora honena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortxal zenbait marka edo eta korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da voluntarioen lana. Korrikalariak bezain beste voluntario aritzen dira lanean. Zegama izkorriko 3 egunetan ostiraleko kilometro vertikalean, larunbateko dortxal banaketan eta igandeko junior trailean eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendiraura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna, pilatzen den zale uholdeagatik eta aurtengoa ere halaxe espero da. Korrikalariei dagokienez mundu osoko mendi korrikalariak izango dira Zegaman. Aurten ez dira iazko 2 garai nagusiak izango, ez Kilian Jornet ez da Nienke Brinkman ere. Biek orain arteko errekorrak hautsi zituzten 2022an.
Edo nola ere zeresan emango dutenak ere izango dira asteburuan zegaman. Denen ahotan dauden Manu Merillas, Remi Bonet edota Jonathan Albon gizonezkoi dagokienez. Emakume korrikalarien artean berriz bi nabarmentzen dira. Eliane de Bersdal Norvegiarra 2019ko irabazlea eta Oiana Kortazar Elgetarra. Kortazarrek 2011an eta 2012an irabazi zuen Zegamaizkorri. Oraindik ordea ez dago ezer itxita, igandeko lehian ikusiko da 2023ko aizkoran nork jasoko duen. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.